Ongi etorri txerrendulariak websaiora, astero bezala, gai interesgarri batekin gatorkizuegu, baina lehenago ere beti bezala goazen errepasatzera aste honetan zer berri izan ditugun euskal errepideetan. Batetik, nabarmendu behar dugu Sopelan Euskaldun Txapelketaren amaiera izan genuela Euskaldun Txapelketa emakumezkoentzat. Bertan, lasterketa Clege Stilsek irabazi zuen, baina hortaz gain, txapelketako lau txapeldunak izan genituen. Kaetetan, Aiala Serrano, Zuka Limusin taldekoa. Juniorretan, Olatz Kaminok irabazi zuen txapelketa, Arabarrak taldekoa, eta txapelketa nagusia, afizionatu mailakoa, Idoia Erasok, eraman zuen, baitare elite maila makarrik, ze Idoia, 27koa da, Clege Stilz, bigarren urtez jarraian izan zen txapelketa honen garailea. Emakumezkoen Euskaldun Txapelketa bukatuta, iaia ez da lasterketarik geratzen Euskal Herrian emakumeentzat. Bi besterik ez dira falta, batetik asteburu honetan izango dugun Bizkaikoloreak itzulia, bi egunetako UCI Nation Cups lasterketa juniorrentzat, bertan mundu mailako junior nahenak izango ditugula, oso lasterketa interesgarria izango dena ikusteko, eta bestetik, noski, mendik hiru astera Arabako itzule izango dugu lehenengo aldiz emakumeentzat. Baina hortaz gain, gure afizionatu taldeek emakumeetan helburu oso garrantzitsu bat izango dute urrengo astean, eta hemendik gure sorterik onena opa nahi diogu. Espainiako bueltan egongo dira, lau egunez, Galiza aldean, eta haien onena ematen saiatuko dira, bai Sopela, bai Bizkaia Durango, eta noski Laboralkutxa ere. Hortaz gain, aste honetan bi lasterketa izan ditugu afizionatutan, bat Elgoibarren eta bestea Gernikan. Bi lasterketa oso diferentziak izan dira, Elgoibarrekoa oso gogorra izan zen, hiru aldiz azkarategi jo behar izan zuten, eta gero Idotorbeko mendatean bukatu zen lasterketa, lau mendate guztira, lauak oso gogorrak, eta horrela erakutzen zuten txerrendulariek ba, tropela asko txikitu zen, eta azkenean irabazleak erakutsi zuen ze doaionak dituen goraka Asier Etxeberriak. Gainera, Asierrek pasaren astea profesionalekin igaro zuen, beraz, erritmo honakin zetorren Elgoibarrera, eta erritmo on hori erakutsi zuen Elgoibarren irabazita. Beste lasterketa, Gernikan, oso diferentia izan zen, mendate nabarmenik gabe, mendate bakarra zekaten, Bizkaiko behiratokia, eta horrek lagundu zuen esprinta bideruta izateko. Esprintarrentzat aukera proposa da beti Gernika, eta horrela izaten jarraitzen du. Bertan, Ruben Gonzalezek, bake taldekoak, irabazi zuen lasterketa, 30 txerrendularen inguruko tropel batean irabazi zuen, oso azkarra, bertan ere zeuden Xabiri Sasa, Fergus Robinson, orain Euskaldun Helduz txapelketako liderra dana, Javier Ibáñez, txerrenduari azkar asko. Egia da, azken kilometrotan eroriko bat, eta bueno, nahiko mugitu ezan zala, eta horregatik esprinter batzuk atzean geratu ziren, baina orokorren esprinter ia guztiak hor zeuden, eta aukera izan zuten, aukera gutxi azkatela. Afizionatu eta gain lasterketak izan ditu ere Trapagan eta Lakuntzan kaetekin, gainera Lakuntzakoa Nafarroko kirol jokuen azkeneko txampa izan zen, eta baita ere asteazkenean juniorrek lasterketa izan zuten Deikastelun Nafarroan bi sektoreko lasterketa, lehenengo 70 km errepidean eta gero beste 2 km erlojuaren kontra. Eta errepasoa eginda, goazen gaurko gaiarekin. Bueno, karrera girazten boitxuzu, samurragoa izaten da ligetia, galdu eskero beste taktikan batzuk ibili bizeten die. Kogoratuko duzue, txerrendulariak websaioaren 19. atalan nola ibili ginen txerrendulariak pizkat hurbilago ezagutzen, ba, nola bizi zuten uda, parranda gogua eta bar, eta bueno, txerrendulariak ibiltzea ere inbar dutelako, eta bideo horretan Erik Arroiabek horrela honako esaldi hau, entzun duzuen esaldi hau, bota zuen guk horretan ikartu dugu bizkat, eta galdetzen joan gara. Beraz, aste honetako saioa broitzatu nahi duzu txerrendulariei galdetzeko eta hauek hobeto ezagutzeko, ba, zer moduz joaten zaien ez bakarrek txerrena gainen, baita ere ba, ligatzen, edo bikotea bilatzen, edo bueno, zer moduz lan haien bizitza personala. Espero dugu interesgarri izatea eta interesgarri baino manu. Par txiki batzuk botatzea. Aurreko bideon zuen taldekide batek esan zuen irabaztu dutenek errazago dakate ligatzeko. Hoi egia da? Hombre, ziurreni bai, ez? Publizitate gehiago, ez? Azken finean, jendeako nazarela usten badu, ba bueno.
erlazionatzeko eta errazagoa izan daiteke. Bai, nahiko content. Segun azaren eta hori, baina normalean gehienen irabazten dutenak dira gehien ligatzen dutenak, baina nik azken tximinoa nahi zen ben pelotoian, eh? Nik ez dut ezer ligatzen, nahi, fa eso un negao. Baitz, ez uste ala da nik, eh? Gehien irazten dutenak ez uste gehien ligatzen dut nik. Bueno, arreta ez dikiu bezakit. Ligatzeko behintzat ez dut. Sí que es verdad que la gente, cuando andas un poco, a ver, que yo tampoco dije, pero bueno, la gente se fija más en ti, te conoce más gente, así que, bueno, sí, ¿no? Se podría decir, pero... Ez, nahiko zaila da ligatzea kirol honekin, denbora asko kentzen digu, eta ez da oso kirol famatua edo. Ke ba, estoy enseguida todavía. Ez, oso zaila da. Ke ba, gitzi. Ez, tezu inoen zaukerak izan txerrendulari batekin ligatzeko. Ez. Bueno, ez dakit, aspaldi esan guk ez zeu asko irabazi, baina bueno, nik uste elukela ala berko, bintza pertsona ala importantena, eta nik uste bintzat hori pertsona ala importantena, eta elukela bintza garrantzia egu bibertzen egiratzen, da zeinek ez gai ontako bintzat. Bueno, ba... igual onak direnak, igual bai, baina ez dugunak irabazten zaila daukagu. Ba, ez da nire kasua egia zen, txirrendularitzan ez da asko ligatzen. Puf, ba... Ez dakit beste, baina nik ez oso ondo, Ta oso ondo nik ez ligatzen. Ligatzen garaipenetan baino hobeto moldatzen gara, hori bai. Alere, esatena, irabazte gutenek errastasun gehiago dazkatela, ez? Irabazten hasiko da orduen, a ber si kanta algo, entonces. Lagundu aldizu, pasen azteko garaipena. Bueno, baina hori gezurre da, egun bateko hausi da, gero ja betiko martxan berriro. Baina beno, ligatze ere egun bateko hausak izategia. Bueno, horretak orduen igual bai. Bueno, ez beti, Ze, aukera gutxiago izaten die. Txirrindan asko ibiltzen bazea ligatza ez da erresa. Azkenen ezea festetan ateatzen eta zei izatea. Bueno, saia da ligatzea, ba, parrandan ez arenean irtetzen denez. Baina, bueno, saiatzen gara ligatzen, nahiz eta ez erresa izan. Norekin, nik ez dut inor ezagutzen. Aher, neskak hemen ba, daude beti pues, irabazlearekin edo guapuanarekin, baina nirekin ez. Da una desgracia. Bueno, si eres pro, World Tour, sí. No creo, la verdad. Afortunado en el juego, desafortunado es un berrese. Afortunado en el juego. Bai, desafortunado en el jamón. En Oyoki no he estado mucho en Oyoki y en Cataluña pues no me puedo quejar en Cataluña. Muy bien, ahí en casa se vive muy bien, se vive perfecto. Muy contento. Ya que juerga mucho gatatzegean, ba bueno, beste bide batzuk bilatu baita unik uste. Ta bueno, ez da zaia, txirrendularitzan mundua nahiko zabala da, osake. Euken esena pillina, baina ni ez nahi zorrela ez, nik ez dut ligatzen. Da, garantzitsua txirrendularitza da eta ez ligatzea, ligatzeko beste momentu batzuk daude eta listo. Sí, que salimos a tomar un café y es una manera más de juntarnos, pero no sé si se liga o no. Yo no ligo, no sé qué... Gaur? Ez. Mo, nik dakitela bintzat ez. Ba, horrek igual da ondo ibiliala ez, osea, ondo bilkian ezkan hartian da ez da. Ni, ez da, batea bilian ezkatan, ez dit ezertago balio izan. Zu famosu izan da, igual, zoze gehiago konsegiko zu, baina ez, ni, zero eta gaina lagune ikustet, inguruko ziklista asko soltero dela, zike. Bueno, ez da ez erantzun horri. Saiatu, azte hau ze saiatze da, eta emaitza, ba, tarteka lortzei du. Bueno, a ver, yo creo que al final estás en un mundo que vienes desde pequeña de estar con mezclada con chicos y bueno, algo tiene que salir de ahí, ¿no? Pero luego ya sí que es verdad que nos vamos haciendo mayores, eso cada vez cada una encuentra su estado de confort y bueno, sí, la verdad que es divertido en esas épocas. Bai, un erretan bai. Ez nona inzentrauta. Ta bai, inzentrauta handa, agaio kostatza. Ta dean? Ba ez daki, baina nik uste dut, inor ez. Pero entrenando se liga, entonces. Sí. Bai, de Instagram ere bai. Erres. Ba, ez pentsa, Baina... Oain esatezula hasi barko, ja, zeo zeiten, no? Gurutzatu, baina hola, nitza egiten gelditxu eta inoiz ez dutin, así que igual probiko da. Ai, baina, karo, ez dago denborarik. Ikasketak, entrenatzea, bizitzak, 24 ordu ditu egunak eta orduak dira.
Ba, nere kasu behitzat asko, ez ezakit gero ba, esate dute behintzat jende asko elkartza eroitan da eote ala, baina bueno, ezakit nire askotan ena izeo nolakotan, azkenean taldean ebai gu beti gu eote gara entrenatzen, da orduan gure taldek ere mutien talde bakarri daka, eta orduan gure kasua ez da behintzat. Ez, gure karrera eta normali nagoten gari gure artean, orduan ba, ligote asko ez dugukitzen, baina bueno, oie, karreran baten igual, depetzen zindatorren ikustera, igual. Aukera, bai, baina bueno, normalia. Ez. Gartaban zantzu inoan? Bai, batean, bai, hombre, ez da dut esan bidez gezurrik, baina bai, batean, bai, baina gutxitan. Ez, egitu esan da, ez, ni karrera konzentrauta juten naiz. Azko jota atxe jo lagunei saludatze jo, baina neskai ez dillo behitzen. Ah, bueno, denak laguntzeu. Azkenen, ondo gauza biltza, ba, ondo ikusteizu eta gauza politxak lortzea. Bueno, ni uste, kirolai dagokionez, gauza gehi bat atzen ditula garai bitan. Bueno, yo no he tenido muchas concentraciones, la verdad. Bueno, algunas sí, pero... pero bueno, sí, sí, en las concentraciones es donde más se puede conocer a la gente, porque es donde más tiempo hay. Así que sí. Me... bai, baina... hor... neguan edo pozan Bilbon, ba, zehoz egin leike. Ba, ez, ez da ere xa egia esan ligatzea, ze guk azkenen entrenamentu eta karrera asko azkau, eta juergateatzeko eta bakizu, ez dako demo asko. Ba, bitan disfrutatzea, eh? Igual egunen zehar gorrago aitea, gehiago sufritze dugu, eta gauen, ba, bueno, gehiago disfrutatu, baina... ba, bikin gatzen naiz, alba da. Bai, bueno, ibiltzegea, guzti ibiltzegea, inakitani, bai, entrenatzen, eta bai, juergan, baina... guain txintxoega, Jorge. Bueno, uda honetan pixka despistatu... piska espiritatu gane izenka, baina gutxi ez pentsa. Ez dakit horiek ligauko duten. Osa, ez dakit horiek entrenauko duten. Horiek bai atatzea ligatzea, horiek ligatzea atatzea. Entrenatzea... puf, gutxi. Ni saiatzen naiz nire bizitza pertsonala eta profesionala ez nazten. Ez da, kontzentrazioa ja bere izena esaten duen ez duen bezala, kontzentratua egon bar gara eta ez da ligatzeko lekurik. Bai? Ni super konzentratuta ote naiz. Osea, guztiz, bizikleta eta ni bakarrik horta ote naiz ta jaista. Ta ez gehiago gertatzen. Taldekidek ezin du berdina esan, baino da, ez talde oso ez gara sekula juntatzen eta bakoitzen berekin joten da. No, nik dakitela ez, baina taldeko bileratan entzute dituten gauza batzungatik ezagit beste taldeke galdetu. Bueno, ez gara asko batzen, eh? Bakarrik Espainiakotan egon gitzen eta ez zan egon ezebez. Osaike, a ber, aukera beti dau, baina geixinetan ez dugitzen ezebez. Bueno, aurten ni suerte ez dakit ligatzeko beharrik, baina ez da hoi, a ber, nire kasun bintzat, baina jaden bod baina neskak inta, bueno, ez dakit aurten nire bazteak ez dit inongo beste mundu galdatu. Erlazioa izatea eta txorrendulari izatea arrazal da, ondora matean da. Nire kasun bai, ez dakit, jendak igual arazoitu baina, bueno, nire kasun bintzat ez dakit arazoiko horrekin. Bueno, segun eskia txirrundulari xadan ala ez nik usteot, porque txirrundulari xa baldin bada, azela txirrundulari xa kasko entrenau bihun, ba txirrundulari xa baldin bada atzenean ulertu jotzu, ze behak ben trenai guin bidau asko, eta egunero basamizatu entrenaikia noia, baina ez bat txirrundulari xa esatu masatu entrenaikia noia denpora nago, igual azarretu oikintzatu, baina oestotu lerketan, baina, bai, segun, txirrindulari xa balduma bai, bestela ez. Bai, horrek ez da barazioik eguten, atzenea, esan zatzenea entrenaikian oia, bai, bai, esatzu bani baita, orduan, ba. Bueno, hoi beti bezala, hoi antolatzea da, bai, ikasketak eta entrenamentuk antolatzea jan bezala, bai, de antolatzea da. Bueno, ahora estamos empezando la relación y la verdad que entrenar con alguien es lo que más... joder, es que no sé cómo decirlo. A veces es difícil de compaginar por las competiciones, que ahora yo estoy aquí y él puede estar en otro lugar compitiendo. Y lo mejor es lo que te he dicho ya, que puedo compartir también cuando estamos juntos, compartimos aficiones y es muy bonito. Bueno, ba, bia compaginatu behar dira, ba, entrenatu behar da, baina ere ondo pasatu behar da, ordan. Ez dakit, ba, zure parejak ulertu behar du, ba, batzutan entrenatu behar dezula eta horrako gauzak. Bueno, lo mejor es que puedes entrenar con esa persona, te cuidas a la vez que él, tienes los objetivos y lo peor,
pues que igual a veces no quieres hablar de ciclismo y sale algún tema de conversación y quieres desconectar. Bueno, sí, sí, la verdad que entre ciclistas, entre deportistas más que nada, es más fácil que si fuese una persona así de normal. Bueno, sí, la verdad que comparto entrenamientos mucho con él y él se dedica más al mundo de ciclocross, pero la verdad que cuando llega la temporada de ciclocross es súper divertido y bueno, nos reímos un montón juntos, así que bueno, se puede compaginar todo muy bien. Bai, bikote bat izan da, pues oso erlazio ona izan da gezakezu berarekin eta ba hori, pues... Bueno, se liga fácil, pero no es fácil porque al final hay distancia y todo es difícil. Nork ligatzen du gehiago, Amaiak edo Landerrek? Ba, Amaiak ni baino gehiago ligatzen badugu joditu edeko, osa que ni ustez ba Amaiak. Hori bai beti, lagunak eitzeko, bai, bueno, hori, lagunanak eta lista. Lagunekin parri datatzen naiz, hemen salidan kriston parri gotatzeteko ekipun, ambiente harra dukegu eta ez da hola teknika bere zertetze zaigu. Gaurko espektatiba? Onak, oso onak. Bai. Kasure taldean zein da, denbora gehien ligatzen pasatzen guna, hemen da ona. Ari. No hay una. Bueno, venido rengasen inerosos, saiatzen gare baina, bueno, asko lortu bez, eh? Antzenako bixo. Bueno, venido renegoten gare eta, bueno, han... Basta, kanpotarrak eta faten dien os behinka, eta faten dienin kanpotarrak beba jaixetako gogukin eta faten dien, eta orduen ba. Zeu ze lortzen da baina gutxi. Hombre, hay muchos extranjeros, pero hay que saber hablar inglés, si no, no te comunicas con ellos. Actually, no one's reached out yet, no. I would hope that maybe if I win more, maybe that will be the case, but at the moment, no, nothing. Ahí en Francia, la verdad que es bastante más... O sea, no sé cómo decirlo, a ver. ¿Estás más solo? Estaba solo, o sea que... O sea, que es ejercicio solitario en Francia. Ejercicio solitario, sí. Sí. Reflexión, autorreflexión tú solo y solo, en solitario. En Valencia, al haber costa, al haber playa, hay de todo. Franco is a womanizer, yeah. Franco, always with the girls, yeah. Oh, he's crazy. Irantzu beloki ni galdetuko nioke. Erantzuna prometitzeu, seguro nao. Bueno, eso ya es secreto profesional. No! Se galera dia, no me jodas tú. Ba, izan da dana, ja ikusi duzu ze kuadrilla gixajo dugun bi tropeletan, baina beno, danak oso jatorrak dira, oso irekiak, nahartu behar dugu bideo hau egiteko denek irekitasun handia erakutsi digutela eta hori eskertzekoa da. Eskerrik asko danei, txerrendulari eta zuei ikuslei, eta horrengo arte.